Behin bazen eunzango bat, Pinpos zuen izena. Oso harroputza zen, eta egunik gehiena ispiluari begira pasatzen zuen. Zein kapela jantziko dut buruan? Berdea? Ez. Hobetoria. Zein alkondara jantziko du soinean? Urdina? Ez. Hobeto gorria. Zein oinetako jantziko ditut oinetan? Beltzak? Ez. Hobeto marroiak. Oso ederra naiz. Paseatzera noa. Tipi-tipi-tap zangoa. Tipi-tipi-tap zangoa. Ni inor baino ederragoa naiz. Baina beste animaliak haserre zeuden Pinposekin. Gainera, Pinpos gaizto samarra zen, eta animaliak ikusterakoan esaten zuten: Begira, Pinpos, harroputzalakoa. Pinpos oso gaiztoa da. Tip-tipi-tap zangoa. Tip-tipi-tap, ni inor baino ederragoa naiz. Marigorringo, zikina, garbitu zaitez. Pinpos gaiztoa da, oso gaiztoa da. Tip-tipi-tap zangoa. Tip-tipi-tap, ni inor baino ederragoa naiz. Zizaritxusi, alde mendik. Pinpos gaiztoa da, oso gaiztoa da. Orduan, animali guztiak elkartu ziren, eta maitagarriari deitu zioten. Maitagarri, etorri! Zer gertatzen da? Pinpos gaiztoa da. Oraintxe ikusiko du. Fiu, flu, fala, zurrumbillo, zure etxea eta zure gauzak haizeak eraman ditzala. Fiu, fiu. Eta fiu, Pinposen etxea eta bere gauzak haizeak eraman zituen. Non dago nire etxea? Non daude nire jantziak? Non dago nire janaria? Pinpos horrela ikusita, beste animaliak pena hartu zuten. Begira, Pinpos gizajoa, maitagarriari deituko diogu. Maitagarri! Zer gertatzen da? Begira, Pinpos gizajoa. Beno, lagunduko diot. Eta bere makilatxoa hartuta, hitz magikoak esan zituen. Fiu, fiu, fala, zurrumbillo, zure etxea eta zure gauzak haizeak ekar ditzala. Fiu, fiu. Eta fiu, haizeak berriro ekarri zituen Pinposen gauza guztiak. Begira, nire etxea, eta nire kapelak, eta nire zapatak eta janaria. Eskerrik asko guztioi. Pinpos oso pozik zegoen, eta handik aurrera ezen harroputza izan. Eta alabazan, ez bazan, zar dadila kalabaza, eta atzera dadila galdakaoko plazan.